gure aldetik oso gogotsu ez, eguna iristeko, bai neskak eta bai mutilak, pentsatze dugu, neguan zehar entrenatzen oso txuku nahi diela, eta ilusioak egin ez, hori azkenen garrantzia handiko eguna da guretzako, eta saiatuko gara gauza txuku egiten lehen urten eta horrekon mutiletan irabazi genuen, eta aurten behintzat neskak aurre pauso egiten duen eta garipenan hemen jatzen. Alde batetik ardura handia ez, Kantaurian zehar halako estropak ez dago ez, 75 talde herria etortzea eta lehiatzea, horre suposatzea lan handia eta sobre todo ardura handia ez, eta guretzako oso fetxe importantea da, egun beste kluentzako ere bai, badakigu gogutsu etortzeiala, eta egutegitan larunbateko fetxa gorrin daukatela, eta horrek zoriontzeko albistia dela ez, beste kluek errespetua eta gogua ekartzea hori erreunea, entzako gore handia da ez. Festa honekin, arraunen festa honekin, herri guztia posten da, oseak esaten da festa bat arraunentzat, baina baita ere herritarrentzako. Lehen esan duen bezala, arrauna bukatzen danean, hemen gelditzen da jendia, jatetxegeta beteta daude, eta tabernaliren antzeske 2 ordu gehiago irikita ditzeko, dagoen girua pixka luzetzeko, egun hau aprobetxatu dezen, jake jende asko etortzea, bezan duen 1000 bat arraunari etortzeiala, baina ez arraunari bakarrik, arraunari, familia arteko, lagunak etortzen dianak, azkenean jende asko nintzen da olako egitaldi baten, herria bezala guretzako oso garrantzitsua da, ez dut uste dagoenik beste kluba edo beste antolamentu bat, horren beste jende antolatzeko kapazitatea da genikan kluba bezala.